Gipuzkoako helduen elkartea, plataforma. Batzar Nagusia hartuta 1980ko abenduaren 14an. Pentsiodunen mugimenduak betidanik defendatu du adinekoen giza eskubideak errespetatu daitezela eta bizimodu duin berma daitekela. Tamalez, milaka pentsiodun eta adineko pobrezian bizi dira. Edo ezin dira hilaren amaierara iritsi. Ezin dute alokairua, argia, gaza ordaindu. Ez da botika guztiak ere. Horrexegatik eskatzen dugu pentsioen sistema publikoa blindatzeko. Pentsiodunai eta adinekoai bizimodu duina bermatzeko. Horrez gain, erakundeek eremu guztietan ondoko eskubideak bermatzeko ere eskatzen dugu, adinekoen guztientzat. Gure beharretara egokitutako etxe bizitza bat. Berokuntza, argi, gaza bermatua egotea. Bakoitzak duen bitarteko ekonomien arabera. Medikamenduak doan gure osasun behar arabera. Osasunen arabera. Era guztietako pobreziak ezabatzen adinekoen artean. Hobekuntzak egitea adinekoen zentroetan. Zentroetako langileen ratioak aztertzea eta hobetzea. Behar adineko bitartekoak mendekotasunaren behar guztiak erantzun ahal izateko. Bitartekoak eta laguntzak isolamenduari eta bakardadeari aurre egiteko. Adinekoek jasatzen duten tratu txarra eta diskriminazioaren aurka jardutea. Bitarteko gehiago gizarte ongizate alorretarako erakunde guztietan. Parte hartze aktiboa eta zuzenekoa elkarrizketa adinekoekin erakunde guztietan. Adinekoentzako ingurumen lagunkoia egokituak sortzea. Berdintasunerako politikak adinekoen artean ere bultzatzea. Zahartze aktiboko eskubideak, elikadura osasuntsua eta ariketa fisikoa. Kultura eta ezagutza bultzatzea, adinekoak dugun arrail guztietan aurka jardutea. Pentsiodunen mugimendutik gure elkartasuna adierazten dugu egoera ahulen dauden adinekoekin. Eta gure giza eskubideak aintzat hartzeko eta azken egunera arte bizi duina bermatzeko eskatzen dugu. Eskerrik asko, egunez egun gure eskubideak eta gure duintasuna defendatzeagatik borrokan diharduten elkartei. Izan ere, asko dira elkarte horiek defendatzen dituzten udalerri, probintzi mailako aldarrikapenak. Eta lerro hauetatik gure babesa eman nahi diegu eta gureak egin nahi ditugu aldarrikapen horiek. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Muchas gracias.